mendi aldamenia, leku zabalda alaian, oinati ederrau ikusten da San Migueletako jaian. Plaza eta kalean, harmonia honean, jendea dabil gustura. Jai gironetan orain dator, antzerkia ikustera. Plaza eta kalean, harmonia honean, jendea dabil gustura. Jai gironetan orain dator, antzerkia ikustera. Antzerki apalonetan aurkeztuko dugun gaia, lehen karlistadan sinatu zen oinarriko ituna da. Esandako guztia gehiena da egia, gu ez gara eta gezurti. Gure historia oroituaz gora dezagun oinarri, esandako guztia gehiena da egia, gu ez gara eta gezurti. Gure historia oroituaz gora dezagun oinarri. Asko estimatzen dut, Lazarraga jauregi eder honetan bizitzeko zure eskaintza. Hore bada niretzat, Karlo Bosgarrenaren karlisten buruaren gorte biltaria gurean esartzea. Gerra honetan lekuz aldatu beharrean aurkitzen naiz. Lizarran, Tolosan, Azpeitian eta Duragun ere egoten zara. Baina oinatin bezala, inonez, jakin ezazu, gerra amaitutakoan, barkatu, gerra irabazitakoan ere, jauregi honetako ateak beti zabalik izango dituzula. Artazkoz jauna, topa egin dezagun, adiskide zaharren edan. Gora karlistak, gora Carlos Bosgarrena. Hobekuntza batzuk eskatu behar dizkizut. Pariseko, Londreseko eta Lisboako gorteen parean egoteko. Zerbitzari lirainak, txanbela bat, laguntza dama emaztearentzat. Errege guardia, alabardariak, himnoa jotzeko musika taldea, korneta eta tabal taldea bisitari ongi etorria emateko, gorteko margolari bat, prentza, legeak egingo dituen parlamentua eta epaitegieak, geure txampona eta zigilua, oinatik egingo ditugu txampon karlistak. Laster, errege koloatzen naizenean, Ideia bikainak iruditzen zaizkit, baina noren kultura joango dira guztien soldatak. Zergadunen gain, Europako gorte guztietan bezala, apurka joango gara gortea osatuz. Zerbitzari lirainak eta laguntza damak izango dituzte lehentasuna, jakinak. Noski baietz, borboia nahi zaizu. Ez noizu harrapatuko. Zaude geldi potxolak. Harrapatu. Baina berriro honen atzetik? Entrenamendua da.
gu berriz Oñatiko jostun ondenaren etxetik gatoz, igandeko ospakizunetarako prestatzen. Asko estimatzen dut infantari ematen diozun laguntza. Erregina egiten denean, orezko dama izendatuko zaitugu. Jantzi zaitez, dagokizu gugan gizon. 3 alderekin geratuta gaude laguntza dama bat aukeratzeko. Hori ez da respetuzko itxura. Maria Francisca, Portugaleko Juan Seigarrena erregearen alaba dozu. Jauregi barnean gaude, ez da hain larria. Aurreko baten, lorategian ikusi nuen lasterka sukaldarien atzetik gantzamotzen da. Herri guztia dago zuei begira. Jendea ez dago aristokratak ikustera ohitua. Edozer gauza egiten dugula ere, eguneroko txutxumutsua bihurtzen da. Gure atzetik neskatila mutiko mordo bat etorri da ateraino. Txapo txiki batzuk botabeharrean aukitu gara sartu ahal izateko. Zuen errege gortean ze pertsonai berri beharko den aztertzen aritu gara. Zerbitzariak, txambelan bat, laguntza damak, Alabardariak, errege guardia. Errege guardiako kapitainak neuk aukeratuko. Eta gainontzeko ofizialak? Bion artean, Ados, gustu finakoa bai naiz. kostuneren etxera konturatu naiz laguntzen badidazu ez da Espainian, ez Portugalen, ni adinako infanta dotorerik izango. Eta beste bi traje enkargatu ditugu. Konstantza Maitea, bera da erregina gaia, ez zu. Bere parean joan behar dira, korteko damak, gelan horerako. Guazen, jantzi berriak probatzea. Gerran, aurren artea, komertzei. Ingalaterrako eta Portugaleko armaden laguntza lortzeko. Soldadu gehien dituenak irabaziko du. Nire emaztea, Portugaleko erregearen alaba izan arren, ez dut garbi noren alde egingo duen. Zura nahi zen Fernando Zazpigarrena erregearen alaguna Maria Kristinak Madrileko gortean jarraitzen du. Eta momentuz ni errege gaia besterik ez naiz. Gerra hau irabazi arte. Frantziak itxaron egingo du. Eta gero, irabazteko aukera gehien duenak, haren alde jarriko da. Austriak eta Prusiak babesa eskaini dizuten. Oraindik, dirua soilik bidali didate. Soldadurik ez. Dirua ezinbestekoa zaizu, ofizialei eta tropei ordaintzeko. Zuzen zaude, beste guztia, Zumalakarri generalak lortuko du. Gora Tomas Zumalakarri! Generalei eure lana egiten bakien utzi. Eta jarrait dezagun geurearekin. Ez eta rakatu. Horien esentzieri onena dazkatuko duzu. Madriletik dator Carlos errege gaia, beretzat nahi du Lazarraga jauregia, ta korte berria. Lehen karlista da, gori-goria da, Carlos ostera horrabil, bapo jandadan da. Donzeila eta korte zauen atzetik alda, hori da patxada. Franciscan mazteak, ere ez
dauzkak eskak Europako hortetan jarriak asmoa Soinekotan jantziak denak dotoreak ditu pinpiriak Domingo hartazkotz, argitea buduz Dia bere argitu, oinartitara Orboiekin negozio, kontutan gazorkotz Kostantza ez da motz Idazkariari etortzeko agindu diot. Nire koñatu Carlos erregegaiaren gana, koñatira joan dadin. Gerra zentzua benekin amaitzeko. Zure koñatuak ez du negoziatuko. Fernando Zazpigarrena zure zenarra duela 5 urte hil zenean, hurrengo erregetza berari zegokia aldarrikatu zuen. 2 alaba izan dituen berarekin, eta horiek dira, ondorengo zuzenak. Baina lege zalikoak dio, emakumezkoak ezin direla ondorengoak izan. Lege hori, deusestatu egin zuen Fernandok. Denak ez zeuden ados, ordea. Gure Isabeltxok 5 urte besterik ez ditugu. Eta 18 bete arte, ben izango nago aldamenean, erregina horre. Koñatuari eskaini izan bazenio, aukera hori, agian gerra ezen sortuko. Duela 20 dut, beti gizonen menpe egon behar algara. Arrazoia duzu? Beste arlo batzuetara zabaldu beharko genuke gure indarra. Duela 20 urten, Kadizko kortetan Espainiako konstituzioa onartu zutenean, ez zegoen parlamentari emakume bakar bat ere. Orduan, aintzindari izan zaitezke zure alaba Isabel erregina bilakatzen bada, eta ondorioz, bere zenarra errege. Gure Isabeltxo erregina egiteak, gorteetan eta gobernuan, emakumeon presentzia sustatzeko balio dezake. Barkatu, atrebentzia handiegia bada. Baina Carlosek 3 seme ditu. Zarena Luis, aproposa izan zitekeen zure alabarentzat. Horixe bera, proposatu zidan duela gutxi. Eta ez zenion onartu, jakina. Azpijanarekin zetorrela iruditu zitzaidan, niri erregina ordetza kentzeko, hain zuzen. Neskatila bilak lotan dabe. Hemen, geu bakarri gaude, eta ez du garatzirik. Baina, Juana, ohitura hori aldatu egin beharko zenuke. Barkatu, Maria Cristina, erregina orden maiestatea. Princesa biak lotan daude. Emakumeen artean, duintasuna zaindu behar dugu. Horik, dagoenean bintzat, izan dotorea. Agustin Muñoz, zenar berriarekin izan dituzu mutikoak intzeak dira?
Oskar, bere aita, guardiako, sargentu zoia dela. Ezkontza morganatikoa egin duen Agustinekin. Bakoitzak, ezkondu horretik zuen izaera mantentzen du. Europa danian horren beste prince erregegai mardul egonda, sargento bat zelako aukeratu leke. Borboiek eta printze nagusiek traba gutxi egiten dute emazten gelatan. Lorerik lore ibiltzen dira hortik zehar. Esan nahi duzu? Kapiteina izan balitza ber. Errege guardiako kapitain guztiak ezagutzen ditut. Hori ez da zure kontua, Juana. Ez, eta gero, no garbitzen dozte bai purdia unei? Eskondu ginenean, zen Agusti sargentu. Orain, kapitaina da, eta Rianzarezko duke izendatu berri dut. Bestalde, izango dituzten ume guztiak, noblezia tituloren bat jasoko dute. Nagusitutakoan. Akordoko eteria nirekin. Juana, inude bikaina da. Batzutan, gingaina gine izan arren. Estimo hondian dut. Dena den, atzerriko inude batzuk ere beharko zenituzke. Ez printzesei burdia garbitzeko, baizik Europako edozen erregetzarako hautagaiak izateko. Zeu, Italian jaioa zara, eta ona ezkontzera etorri zinen. Printzesa gazteena, Parisera edo Londresera joan daiteke bertako erregearekin ezkontzera, eta hizkuntzak jakitea abantaila handia izan liteke. Atzo eskatu zenizkidan txostenak prestatu ditut. Karlisten errege gaiarekin eta gure tropa libera den, buru den, Espartero generalarekin eztabaidatzeko. Gure artetik, zeusora ongien ikusia dagoena armada bietan. Arrisku handiko misioan akidea, zinez baietz. Edozein konpainietako soldadue, etxaitzat handazakete, ni bandera zuriarekin agertu arren. Garrantzitsua da zure zeregina. Gerra amaitzea lortzen baduzu, milaka pertsonen bizitza salbatuko dituzulako. Bilboko konsul britainiarra, Jan Francis Bacon, jakinaren gainean dago. Berak lagunduko dizu. Bera beharko dut, bizirik itzultzeko. Fernando erregea hiltzerakoan, Kristinarentzat kezkatazi, alaba txiki zituenarekin, zarenan tronoan gure ikusi. Tradizionalisten gizon aukera, ta emakumeen abotzi. Carlos errege gaia hor dago, ohitura ebean zaien utzi.
alde batetik, maitasuna berriz bestetik, berriro ezkondu egin delako, gauza batzuk nahi ditu bastu, eta bizitzaz gozatu. Zer modu zaude, Tomas? Atzo baino hobeto? Zauriak min ematen dit. Petrikilo eta karlisten sendagile pare bat, segamara etortzekotan dira. Zangoan duzun bada aterako duzute, bingoz. Eskerrak eman behar dizkizut, Josepa, etxean hartzeagatik. Gure anaia nagusia Miguel Antonio eskutitzau bidalitik Sevillatik. Tropa karlistak usteko eskatzen eta liberalegana batzeko. Ezetz borobilarekin erantzun du. Gaztetan Andaluziara ikastera joan zenetik, Sevillan eta Madrilen egin du karrera politikoa, jaioterria baztertuz. Gu ez gara horrelakoak. Kadizeko konstituzioa sortzen, parte hartu zuen, 1812an. Eta arrez gero Euskaldunon aurka dabil liberalekin. Antzinatik ditugun foruak kendu nahi dizkigute. Hala balit, gure lege, ohitura, hizkuntza eta usadioak erabat galduko genituzke. Gure amak burua jasoko balu. Eta egoera hau ikusi? Seme nagusia liberalen alde. Eta gaztea karlisten buru. Eta zaurituta anaia alfombraz estalitako parlamentuko bulegoetan aritzen da. Ni ostera gerrako lehen lerro arriskutsuan. Zukarina garaipen lortu duenik, ez da liberalen armadan. Bi urte garodi gaia danik, eta Euskal Herri osoan bataila asko izan ditu. San Fauston, Alegin, Mendazan, Nunez. Deskargan Espartero general ospetsuari irabazi zenion. Zalantza nago, ospe larregi ez oten nuen jaso orduan. Bilbon horregatik zauritu zaituztelakotan zaude? Susmoa dut, zuzenean ni tirokatzea zutela helburu arerio batzuk. Inoiz zinen hirietara joaten bataiatzera. Zergatik oraingoan bai? Carlos errege gaiak hala nahi zuelako. Nik Gasteiz konkistatzea hobetzi nuen bitartean, berak hiri handiena Bilbo zela zioen. Portua duenez, Britaniarrak gure alde jarriko zirelako. Etzen nion jaramonik egin behar. Bere interesak eta gureak desberdinak dira zeharo. Damu naiz, ez pentsa. Gurea defendatu beharko genuke soilik, besteren gorteko liskarretan sartu gabe. Liberalak foruak entzeko asmoa izango ez balute, ez nintzen gerran sartuko. Denak berdina dira. Errege gaiaren karlistok irabazten baduzue, Madrilera eramango dute tronuan, eta behinan jesareta, bosta solako dio Euskaldunon etorkizunak. Ni ere
ziur nago, hango parlamentuari men egingo diola. Zergatik onartu zenion orduan Bilbo gogoz kontra erasotzea? Militarra naiz gazteetatik. Aginduak betetzen ikasia? Maria Cristina, Fernando Zazpigarrenaren emaztea izan zena, Italiakoa da. Erregegaiaren emaztea, Maria Francisca berriz, Portugalgoa. Anaia biak, tronu bakarraren atzetik ibili dira, beti. Zeure buruari galdetzen diozu? Ze arraio egiten dugu Euskalduno forua defendatu nahian, anaia bata ala bestearen alde. Bonaparteren Frantziak, lauzpaboz gerra hasi zituen, milioika soldaduren ezbeharrerako. Baina Napoleon bera, ohean izen. Borboi biak hilgo diren moduan. Ados Josepa, zer egingo dugu orduan? Lehenik eta behin, zauri hori sendatu. Gerokoak. Zumalakarregi generalari segaman indioten hietatik nator. Jenteri, bai? Eliza jendez gainezka zegoen. Zer falta? Militar, bikaina
izan da. Baina ez dut inoiz ulertuko. Bilbon zauritu zutenean, gure zendagileak baztertu eta petrikilo baten esku jartzea. Beste goi mailako militarren bat operatu beharko duzu. Gure armada karlistaren buru Maroto izendatu dut. Baina hori ez da euskalduna. Militar profesionala da, independentziaren gerran aritutakoa, eta baita Ameriketan ere. Espatero generalari aurre egiteko egokia? Bere dana ondo egingo du. Goazengu geurea betetzera. Lehen jakin dut, atzo aukeratu zenituen alabardarien artean, Jose Mari Iparragirre zegoela. Gau, Errege Guardiako erretreta aukeratzea dagokizu. 2 trompeta solistak prest dauden. Londres, Madrid eta Lisboako gorteetan bezalako martxan militarrak entzutea gustatuko litzaidake. Oso ondo, bertako kutsua izango du, erretretak. Ez. Fundamentu eta indar gehiago behar du. Ara. Tarrapatatan, tarrapatatan, tarrapatatapatatapatatan, tarrapatatan, tarrapatatan, tarrapatatapatatapatatan. Horrela? Jo beste pieza bat, trompetekin. Ulertzen! Tamborragin. Hauxe da erretreta militarra. Biarretori banda guztia. Lorategien entzungo dugu martxa osoa. Aite libre. Harrapatuta egiteko hartu bai? Nekatuta nago. Goizean, zerbitzari berriari astarketa pasatu diot. Gainditu du? Bikain! Aranjoseko
Jauregi errealekoa baino zerbitzari hobeak lortuko nizula agindu nizun. Borboiak udan zoilik bizigaran eta hiriburuan neguan. Hemen hiri bat falta zaizu negurako, Oñati eta Bilbo, ondo asmatuta. Zumalakarregiri Bilbo hartzeko eskatu zenion, han ere errege jauregi bat izateko. Eitzaleko bat aurkitu behar dirazu. Hemen, inguruan. Arabako mendietan gura dina basurde ditugu. Ez da, aristokraten eiza pieza. Ingalaterran, Windsor jauregi ondoko basoetan, azeriak izatzen dituzte txakurregi. Arzainezen ordea, oreinak. Oreinak eta orkatzak ekarriko ditugu, Errioxako mendiretatik hemen hasteko. Gerra irabazitakoan, Aranjuezeko basoetatik ere ekarriko ditugu. Eta nire ametsak epetzen partita, Afrikan elefante bat izatuko dut. Eta hortxe jarriko ditugu, bere marfilezko hortzak. Zu izendatuko zaitut, nire gobernadore Euskal Herri osorako. Ohore handia izango da. Bihar, Frederik Henningsen kapitaina dator bizita. Armada Britainiarreko legioa karlisten alde jarri nahi dut. Liberalek beraien aldekoa direla, diote, 10.000 soldadu bidean direla. Eizera joango gara goizean Britainiarrarekin. Errege Guardiako kapitainia konbidatu dezakegu, eta gauean, lorategian Lauro jai pribatu bat egin, emaztorari. Ez ahaztu zerbitzariak. Henningsenek ikus dezala, gure eskaintza hobea dela liberalena baino. Aurreko jai pribatua egin genuenean August von Goeben eta Guillermo von Rade austriarrak ez zuten aldentzerik nahi. Gau, bakarra izango da. Gure alde jartzen dugu armada, errepikatuko dugula izango dio. Eta militar frantzesekin etzara alegindu behar. Luis Xavier de San Silven adizkidea prest legoke bitartekaritza lana egiteko. Napoleonen garaian, 6 urtez izan induten preso. Ziur nago zerbitzariak beraiek ekarriko zituztela, Parisetik. Hola! San Silveni esango dio, harremanak hasteko. Ez, ziurrenik preso sartuko naute berriro. Jarraitzen dut goi-goi, karlisten tropa irabazten. Errege gaian malotek bini, da ez da baterek eskatzen. Bere kortea zendotu gura, musikariek deituta. Martxa militar indartxurako, txistua baino betrompeta. Bere kortea zendotu gura, musikariei deituta. Martxa militar indartxurako, txistua baino betrompeta. Eizarako lekuekipat basurdean herrirako. Oreinak berriz aldi gainetik aristokratek batzeko. Argozek ere lortu
zierraratu. Carlosek ere lortu egin nahitu, Britainiara iztiratu. Eta laguntza eskatu horretik, kapitaina zierraratu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Azken aldian, Espartero generala hemendik dabilenez, Oñatiko herriak esatekorik baduela eta berarekin egoteko ekimena hartu beharko zenuke. Zeu zara alkatea? Posta sorako zaio, nire ezana. Katalin. Foru aldundiarekin batera mazakizke? Zaila bai ere. Oñati ez da horretik Gipuzkoan. Azken batzarrean, probintzia sartzeko gaia eztabaidatzekotan geratu ginen. Oraindik berezi dira giltza gure aldetik. Borboien arteko gatazka honek kaltea besterik ez dio ekarri Oñatiri. Gerra duela 6 urte hasi zenean, unibertsitateak 600 ikasle zituen. Eta orain erdiak. Familia gehiena genuen ikasleren bat, etxean ostatu hartuta. Gure diru iturriak asko murriztu dira. Beraien mentalitatea ulertzen ez dudan arren. Irakasle batzu liberalen alde agertu ziren. Eta Gasteizera alde zuten. Han beste ikastetxe bat ezarriz. Ikasle asko beraien atzetik joan ziren. Gure hondamendia ez da soilik ikasle falta. Tropak herrira datozkigunean ere, geuk mantendu behar izaten ditugu. Udala erabat zorpetuta dago. Zerbait asmatu beharko genuke. Aspaldian ez dut Carlos erregegaia Lazaraga jauregitik bueltan ikusi. Beraien urtea aldakorra denez, orain Lizarrak omen dago. Iez idoala dirudi. Izan ere, Zumalakarrege hil zenetik, Karlisten armadak ez du burua jaso. Domingo Artazkontzi generala jauregira gonbidatzeko eskatuko dugu. Eta kontzeju osoa berarekin bildu. Zeu buru zarela. Ez du nahi izango, gu errepublikarekin gaudelako. Neu joan daiteke herritarren izenean? Inoiz ez dut, general batekin hitz egin. Eta ez dakit nola hartuko nauen. Errege gaiarekin bilduna izan eta, oitik bera behiaketzen zidan. Espartero ez da errege etxekoa. Ciudad Realeko herri txiki bateko arotz baten zebea baizik. Jaiotzaz, larremotzean hasitakoa da. Militar profesionala egin zenean, Ameriketara joan omen zen. Hierarkian, gora egin zuenan, general bilakatu arte. Oiti behiratuko zetu, ez izan zabantzarik. Gerra monarkiko honetan zerikusirik ez dudala eta herritarren defentsan noala ikusten duenean, arotzaren semearekin topo egitea espero dut. Azaldu egiozu, Euskaldu no, foru defendatzeagatik zartu minala gerra. Berdin zaigula, Carlos edo Maria Cristina egon erregetzat.
ziurrenik berari ere bai. Armadako buru mantentzen duten bitartean. Ezaiozu, Oñatiko Unibertsitateak sekula ez duela jaso, erreal bat bera ere, bortetik. Oñatiko udalaren eta Euskal Herriko aldundien kontura jardun duela gaur denean. Besterik? Bai, gerra honetan, dozenaka milaka soldadu hil dira, alde bietan. Sargentu eta kapitain gutxi batzuk, eta general bakarra, Zumalakarregi. Erreginari, printzesari, ez da ageri ezaretan luze horretan. Herritarak ipini dute bizitza jokuan. Ezaiozu, guk ordetzen ditugula, orgoien handinaiak. Argi zaiola batera ben batiot, opari. Alkateak ez du nahi horrelako saltxak, eta aldundiarekin berriz arrototxak, baina oñatiarrak galdu dute zosak, nola ezabetxak, gerra honen erruz, otxuago behar du foruen defentsa, otxuago behar du foruen defentsa. Liberal burua, katxarinekarekin nahi du trampua, generala omen da, atainan zorua, eta harremanetan hotza eta harrua, argi zaiolako tastua morrua, ta zurumurrua, bihotza irabazi, arrazoiak inazi ez galdu helburua. Arrazoiak inazi ez galdu helburua. Egun hon, jauna? Errege etxeko aginduekin dator zuregana, Espartero generala, gerra amaierako ituna negoziatzeko. Badaki Lutxanako batalla neuk irabazi nuela. Jakinaren gainean dago. Karlistak erabat suntsituta daude. Aspaldi amaitu ziren Zumalakarriren garaiko balentriak. Zurekin egotera bidali baldin banau, Europa osoan erakusteko moduko ituna nahi duelako da. Inoiz ikusi duzu, gerra bateko garailea ituna egiten galtzailearekin barre egingo didate armada guztietako generala. Bere esanetan zaude. Ez denbora luzean. Parlamentuko talde liberalak erregina ordea kentzea nahi du. Eta niri eskaini didate
gobernu buru eta Isabel gaztearen tutorea izatea. Onartzekotan zaude? Maria Kristinari obedituko niola agindu nion. Militarra naiz. Hitza beteko dut. Oraingoz. Hemen duzu, 9 puntuko itunaren zirriborroa. Adarra jotzen ari zarete. Gerra neuk irabazi dut. Zer dela eta karlistei dena barkatu eta gure armadan sartzeko gonbitea luzatu? Ez dizut errepikatuko. Gerra zeuk irabazi duzu, ados. Baina ez zer horrek bakarrean jardun ondoren. Gortetik, soldadu ingelesen, frantsesen eta portugesen parte hartzea lortu genuen. Eta dirutza eman zaizu, zure ofizial eta soldaduak karlistenak baino asko hobeto ordaintzeko. Karliste, 60.000 soldadu galdu dituzte dagoeneko 6 urte hauetan. Eta guk 80.000. Guk diozunean kontutan izan hildakoen artean 11.000 atzerritarak izan direla, gehiena frantsesak. Zer dakizue zue gerrari buruz? Aranjuez eta Madrileko jauregietako zaboi dotoreetan ematen duzue una epelean, baztaila lekuetatik urrun. Onartu egizu 9 puntuak. Gure izen ona babestu behar dugu. Izen ona? Zure tropek Bastidako Eliza erre eta parrokoa egin zuten. Txapelgorria ziren. Karlisten gandik iez eta guregana pasatutakoak diruagatik. Berdin zait txapelgorriak ala txapelbeltzak. Azken finean zure tropak ziren. Eta ezaguna da baita, liberalak preso erortzen zirenean, zu karlistak fusilatzen zenituena. Niri neurriak hartzen ari zarete? Zela irabazten direla gerrak uste duzu? Zumalakarregi omen zen jatorra. Baina berak ere nire estrategia militarrak erabiltzen zituen. Entzunda duzu Nafarroan, Villafrancako Eliza errezuela eta bertan gorde ziren liberalak fusilatu. Emakumei hilea moztu ziren ondoren herritik paseatzeko. Eskuzabalak izatea komeni zein. Nahi duzuen propaganda zabaldu, baina jakin ezazue gerran denok aurkaria ahultzen saiatzen garela eta etxeko tropa sustatzen. Bestela ez duzu inolaz ere irabazterik. Hor duzu itunaren zirriborroa. Marotori beste kopia bat emango diot arratsaldean. Eta okerrik ez bada, etzi sinatuko duzu biok hementxe bertan. Ados. Gauean nire ofizialekin eztabaidatuko ditut 9 puntuok. Eta aldaketarik balego esango nizuke. Eraman beharko ditut oraingo
Ilak-ilakatika aurrera biziak, aldoten guztiak, eukitxo ez eukiak, amaitxean utziak, errau irabazteko la provintziak, errau irabazteko la provintziak, ilak-ilakatika aurrera biziak, aldoten guztiak, eukitxo ez eukiak, amaitxean utziak, errau irabazteko la provintziak, errau irabazteko la provintziak. Ilak-ilakatika aurrera biziak, aldoten guztiak, eukitxo ez eukiak, amaitxean utziak, errau irabazteko la provintziak, errau irabazteko la provintziak. Arratsaldeon, espartero generala. Jakinaren gainean nago, zure aita arotza zela. Eta opari xume bat eskaini nahi dizut. Bilera hau, herritarren ordezkari bat egitea onartzeagatik. Familia luzekoa naiz. Sortzea nahi arreben artean, gazteena. Apaiz edo militarra izatea ziren nire irtenbidea. Aitak, eliz gizon bat nahi zuen, etxetik gertu egongo zena. Nik asmo handiagoak dituen. Bat nator zurekin? Jenea da izan nahi duzu. Herritarron asmoak ere handiak direlako. Ez dizut ulertzen. Gure izaeraren oinarrian foruak daude. Bertako legedia eta usadioak gordetzen dituztenak. Militarra naiz, ez politikaria. Foruak galtzen baldin baditugu, gure legeak izaera eta hizkuntza galduko dira. Kanpokoen esanetara geratuz. Gorteek erabakitzen dute hori, ez nik. Baduzu beste esatekorik. Bai, jauna. Errepublika zale izan arren, Nafarroako erregearen menpe egon ginen mende askotan. Aspaldiko kontuak dira. Guri berdin izan zaigu, gortean borboi bat ala bestea egon agintean. Gure foruei zin egitera behartuta zegoelako. Berdin baldin bazaizue, zergatik ari zarete Carlosen alde legitimitatea Maria Kristinaen alabaren Isabelek badu? Bere alde, liberalak daudelako. Espainia zentralista nahi dutenak. Gure foruak ezabaduz. Konstituzio bakarra dago. Gurea ez dena, zeuena baizik. Gerra amaitzekoaren aldekoa gara. Hondamendia besterik ez digulako ekarri. Tropak mantentzeko
ezinean gabiltza. Kaletarrak eta baserritarrak galera handiak izan dituzte. Eta duela 3 urte, Arantzazuko fraideak atxilotu eta santutegia erre zuen Rodil zure generalak. Erregegaia bertan gordetzen zenaren susmoz. Dena gezurra. Eta orain, ez dugu dirurik santutegia berriz eraikitzeko. Entzute honekoa naiz, baina gerran dagoen general baten aurrean zaude. Gortean eta parlamentuan ospe handia duzu. Eta zure hitza denek entzungo dute. Nire lehentasuna bakea lortzea da. Ituna negoziatzen ari zarete. Parlamentuko idazkari nagusia etorri da. Eta Lord John Hay ingelesarekin batera dabil. Marotorekin artikuluen mamia adosten. Bihar sinatuko dugu. Eta etzidagu, elkar besarkatuko dugu Bergaran. Armada bien aurrean. Generalo bat gatozela adierazteko. Bat zatoztelako? Ala garaituek betiko jakin dezaten gerra nork irabazi duen. Ituneko lehen puntuak foruen gaia jasoko duela agintzen dizut. Azken erabakia parlamentuak badu ere. Zure hitzarekin geratzen naiz. Beteko duzulakoan. Ez izan zalantzarik. Oh
Itunaren sinadura saioa hasi horretik, jakin izazue denok zaretela ongi etorriak Lazarraga jauregira. Amaieran bazkaria izango du, akea ospatzeko. Gaur, 1829ko abuztuaren 29an, osteguna, Oñatin bildu dira, liberalen buru den Espartero generala eta karlisten buru den Maroto generala. Gerrari amaiera emango dion ituna sinatzera. Aldez aurretik, puntu bakoitzea zabostea komenigarria litzateke. Atzo goizean kopia bana eman dizuen. Konforme zeundetela esan zeliguten. Bidezkoa dirudi, aldez aurretik puntuak irakurtzea? Lehena, foruei buruzkoa da. Eren egun gehitutakoa. Beste bederatziak, karlisten egoera berria zehazten duten. Jarra galdu arren, gure ofizialek eta soldaduek egilunea merezi dute. Nire hitza duzu. Herritarrontzat, lehen puntua da garrantzitsuena. Honela dio. Baldomero Espartero kapitain general jauna, gobernuari gogotsu gomendatzen dio berak formalki egindako eskaintza betetzea. Hau da, gortei proposatzea, foruen aitortza edo aldaketa. Aski da? Eskubide historikoa dela gehituko nioke. Bestalde, hor gogotsu hitza jarri duzue. Jakin beharko dugu gogotsu esaten denean, zenbaterainoko edo norainako indarra duen horrek. Erabateko. Zergatik sartu behar dira gorteak gure gauzetan? Eskumenak, beraientzat ordenai izango dituzte, ez izan zalantzari. Badugu, beste irtenbiderik. Duela 2 urte ezarri zenan konstituzio berria, gehiengo handiz onartua. Gehiengoa. Gehiengoarena ere oso kontu zaharra da. Hango bozketetan euskaldunok beti gutxiengoan egongo gara. Momentu hau ez da aproposena hori eztabaidatzeko. Claro, jarra irabazitu zuelako, jakina. Garaipenak gorteen erabaki guztiak legitimatzen ditu. Horra, azken hitza. Ondo da. Jarrai dezagun beste bederatzi atalekin. Laburbilduz, karlisten armadako kideei, enplegua, maila eta kondekorazioak gordeko zaizkie liberalen armadara batzen badira. Hori nahi ez dutenak, etxeratzeko, ero atzerriratzeko askatasuna izango dute, armak entregatu ondoren. Eta azkenik, atxilotuak azke utziko ditugu. Eta gure soldaduen alargunak eta umeak? Liberalen baldintza berdinetan geratuko dira. Armada biak etzi bergaran elkartzea proposatzen dizut. Eta guztien aurrean biok esarkatzea. Ituna atarte honean sinatu dugula ikus dezaten. Urbiztondo, general karlistak esan didanez, gure aldetik 16 batailoi agertuko dira. 16 soilik? Badakizu, batailoi gehienak, 27 hain zuzen, ez daude abos bakea sinatzearekin, aldintza hauetan behintza. Eta soldadu asko ez dago prest armak entregatzen. Besarkadak simbolismo handia izan dezake, baina garrantzitsuena gaur ituna sinatzea da. Carlos Erregaia, Frantziarako bidean da jarri, armadako ofizial eta soldadu askorekin. Beste batzuk berriz, Ameriketarako edo Filipinetarako bidea hartu dute.
Ni idazkariarekin bat nator. Sinatu ezazue, ituna, denon mesederako. Hemen. Goazen ospatzera.